Kaixo arratsaldeon ikusentzule guztiok, hemen gaituzue gaur ere Azkoitiako gurea pilotalekutik, jada laugarren terdiko txapelketa honen bigarren fasean gaude, finalerdiak ditugu gaur, eta jada pilotariak berotuta prest ditugu kantxan, laizter aurkezpena egingo dute, eta bueno, gaur kontan lau protagonista izango ditugu, finalerdiak 2 partida, eta aurreneko partidan izango ditugu 2 pilotariak, Gorriz, Leire Oskoz izango dugu, eta Urdinez berriz, Iera Iturriaga. Hor ditugu ja epailearekin aurkezpenera joateko prestatuta, eta partidari ekiteko prest. Ea, gaurko hontan zer eskaintzen diguten, aurreko final laurdenak ere hemen izan genituen, Azkoitian. 4 partida ezberdin, deretarek izan genituen, partida gogorra eta estua aurreneko partida, Iturriaga eta Agirreren artekoa, bigarrena azkartxeago joan zen, Mendiburuk errez irabazizion Olatz Ruiz de Larramendiri, eta 3. Barrokal nagusi izan zen, Maiteren kontra, baina azkenengo Barrokalez barkatu, Oskoz izan zuen Maitek aurkari, Oskozek irabazi zuen, eta 4. partidan berriz Mai izan genuen Nataleren aurka, Maitik irabazi zuen, baina lana egin da, eta gaurko hontan, Gorriz aurreneko partidan Leire Oskoz esan bezala, aurrez, Iturriaga Urdinez, eta bigarren partidan berriz, Mendiburu Gorriz eta Barrokal Urdinez izango ditugu. Lehenengo partidako aurkezpenerako oantxe prest diteu. Jon Uria izango dugu paile lanetan gaur, eta hortxe jada aurkezpenera. Hortxe txapa gora eta txapak gorri. Leirek aterako du gaurko lehenengo sakea. Hortxe ditugu bakoitza bere botilero banarekin, Leirek bere aita izango du ondoan, eta Ierak berriz Maite. Azken aholkuak entzunez biak, eta hortxe, Ierak eskuetan pilota. Eta hortxe, hementxe hasiera partidari emateko Leire, eta ea, partida eder bat ikusteko aukera dagoen. Atzera Ierak, moztu Ierak, luze Leirek. Arro atzera. Hortxe jaitsi pilota, eta ez du eskuan sartu hor Ierak, Leirek jaitsi duen pilota horta. Joan da Iera bila, baino ez du ondo sartu eskuan, eta ies egin dio. Bat eta huts Leiren aurreneko tantoa.
Eta esan behar da, finalerdiak izan da beste presio puntu bat ere izaten dela, finalerako txartela izango bai da, gaur jokoan, eta partidaren hasiera hontan, oraindik partiduan sartzerako normalean izaten dira hutsak ere. Leirek hor bai aukera auki duenean Zabalera dejada eder batekin bukaera eman dio bere bigarren tanto honi, tanto ona bere aldetik. 2 eta huts markagailuan Oskotzen alde. Sakea ezker horma askorekin, atzera Hierak. Luze da balkite, bi pilotariek. Zabaldu Hierak atzera. Etxi pilota Leirek. Jaso du Hierak aukera eta hor ez du egin aukera duenen bakoitzean bukatzen saiatuko da eta azkenengo 2 saiakera hauetan ederki asmatuta 2 dejada hauekin Leirerentzat beste tantu bat, 3 eta hutsekoa. Hierako Leirek ez dio bote ona egin ez du ondo jotzerik izan, eta hutsa, sakez egindako hutsa, eta Hieraren aurreneko tantoa, aukera pilota aldatzeko. Beste pilota bat atera du, eta 1 eta 3 markagailuan. Ea aukera duen, aprobetxatzeko aukera duen Hierak, saketik hasita min egiteko aukera duen eta aprobetxatzeko modu ondan. Luze sakea baztartuz, jaso Leirek, aukera Hierak, atzera moztu, airez luze berriz ere Hierak, ekarri Leirek, luze, ekarri Leirek ezkerrez zabaldu, txapa gainean, jaso Leirek, dejada Hierak, hor da Leirek, bolea Zabalera Hierak, Leirek dejada, atzera, airez Leirek, ekarri Hierak, 2 par eta Leirek eta oain baina asmatu du bukatzerakoan, tantoa Leireren alde, tanto estua izan dugu hau, tikitaka bizian ibili da aukera duki du Hierak horra aurrean, luze ia pasatako pelotak ekarri egin ordea Leirek, defensan ondo modatu da, eta bukatzeko garaian zehaztasunez ari da Leire, bista ondiarekin, eta beste tantu bat bere alde, 4 eta 1 Leireren alde, Oskoz. Beste sake baten bila Leire, hortxe da sakea. Ezkerpaetan sartu baina erten da, buelta Hierak, dejada txokora, jaso Hierak, aukera Zabalera, hor da Hierak jaso, beste dejada bat Hierak, Leirek eta bai oaingoan asmatu eta bukatu, aurrena behartu Hiera, batera eta bestera ibiliz, eta azkenengo dejada horrekin, azkenean beste tantu bat Leire Oskozentzat 5 eta 1 markagailuan. Pelota mugitu eta defensan lan ona eginez Hiera, baina bukaeran
Leire asko ari da hor tejadetan asmatzen, behartzen eta bukatzen. Sakea Leirek luze eskubiz erantzuteko moduan. Iera Leirek arro, atzera. Beste Ierak bazartuz, jaso Leirek. Oso luze, bazartuz, ederra pilokataka da Ieran eskutik, ekarri Leirek. Zabalera eta ez bera jontzaio Ierari aukera ona zuen kantxaren erdi-erdian. Zegoen eta Zabaleko autu egin du luze, mozteko, baina txapazpira jontzaio, beraz Ieraren galdutako pilotaka da horrekin, 6. tantua Leirerentzat, 6-1, Leire Oskozen alde. Hor da Leire sakearen bila. Ezkerpa eta askorekin, airten zaio eskubiz erantzun bazartuz. Luze Leirek ere. Luze deabelkite bi pilotariek. Arro erantzun Ierak. Eskubiz jarri eta atzera Leirek. Ezkerrez eskubiz azkenean aldatuta Ierak. Leirek zabalera. Luze. Bizi Ierak jaso. Leirek bipareta bai Ierak ekarri Leirek bilduz. Ezkerrez dejada txokoan eta hor bai ederra dejada ezkerrez eginda txokora Ieranen eskutik eta asmatzeko horrelaxe bota beharra dauka Leire. Pauso lutzekoa da eta errez iristen da pelota horietara eta kasik hortzen, baina ondo botatako dejada eta tanto bikaina Ieraren eskutik, 2. tantua beretzat eta pelota aldaketa izango da. Lehen ateratako pilotaken ez du beste tantorik egin eta ea oain saketik hasita aprobetxatzeko modun den Iturriaga. Hortxe Iera sakea. Moz baina bazartuta, ekarri Leirek, ordoa bila Iera, pipar eta orda Leire, ekarri eta tejada Zabalera, bai lehen esan da bezala Leirek zankada hondiko pilotaria da, eta iritsi eta tejada Zabaletik Zabalera, beste tanto bat Leireren eskutik, 7. 7-2, Leire Oskotzen alde. Ordoa Leire sakea bazartuta, bostetik ekarri Ierak, aukera dejada zabaltzeko keinua, baina txokoan utzi du dejada hori Leire Oskotzek, eta beste tantu bat, bere alde Iera zuzenean Zabaleruntz abiatu da, eta ezin izan du ezerretxo ere egin, beraz. Zuert eta 6 tantuko alde politia momentuz, Leireren alde. Leirek botea lauan,
luze, eskubiz erantzuteko moduan, Iera, arro, luze, atzera Leirek. Jaitsi pelota Leirek, hor da txokoko dejada horren bila Leire, zabalduta Ierak erantzun, zabaldu berriz, hor da Iera bipareta, hor da Leire berriz ere, airez, Ierak, hor da txokoan Leire, txosta eta jaso Ierak, atzera Leirek eta orain bai bi pilotariak erasoan eta defensa lan ona inez tanto ederra, baina azkenean bukatzeko garaian orain ere, Leirek hor txokoko pilota hori jaso ez baino, buruz gain pasadu, Iera eta 8. tantu ez, 9. tantua gorri, Leire oskoz momentuz 9-2 irabazten ari da. Eten aldi askatu dute urdinek, eta atxeden aldia. Esan behar da, Iturriaga katorro xar batekin dabilela eta gaur kontan auspoan erantzamango duela. Dena behar izaten baita hemen eta lauterdikoan are gehiago. Baina saiatuko da gogotik partidua bukera arte bera ematen. Zutik, jada bi pilotariak, aholkuak entzun da, ea. Hortxe Leire sake ateratzeko prest, korrikaldi txikian, lauan bote, eta atzera. Ezkerrez, Ierak erantzun zabalduz, hor da Leire, dejada beste bat, hor da Iera, baina epaileak bigarren botean izan dela adierazi du, eta bestela ere txapara jontzaio. Eta asko aida bertzen, hor zabalde hortan dejadekin, dejada gilea da Leire eta gainera asmatzen, ondo ateratzen ari zaizkio. Eta 10 eta 2 markagailuan momentuz Leire aurretik. Eta hortxe, beste sake bat egiteko prest Leire. Hortxe erantzuna Ierarena, dejada ez, bipareta dejada egiteko posturan jarreta biparetakoa egin du eta Ierak ez da abitu ere egin 11. Leirerentzat, biparetaz egindako bigarren tantua du. Eta hortxe, Leire aukera duen bakoitzean espada gehienetan asmatzen ari da, bukatzen asmatzen, eta naiz eta defensan lan egiten ari den, azkeneko pauso horretan gehiago ari da asmatzen, orain ere txokoko pelota hortara iritsi eta zabaldu egin du Ierak, baina Leire iritsi eta zabalera atzean jarri du pelota eta beste tantu bat. Leiren eskutik 12 eta 2. Bata asmatzen da bestea berriz ezinean, beak tantua bukatu ezinean dabil, defensan gehienetan. Hortxe luze Iera, boleaz txokora zabaldu Ierak eta hor bai
Txokoti Zabalera ezkerziar bikaina eta hor bai asmatu eta egin du hirugarren tantua Hierak. Eta berriz ere pilota aldaketa. Ea oraingoan aurretik egin izan ez duen, takadatxo hori egiteko modua duen. Hortxe Hierak eskuan pilota, sakea ateratzeko prest. Hortxe, lauan botea, sake erantzun luze Leirek, bizi-bizi txokoa, jaso Leirek. Hierak atzera bizi, Leirek zabaldu, hor da Hiera iritsi, Leirek aukera du, txokoan dejada eta hor bai txosta eraginez. Berriz ere asmatu eta dejada. Zazpigarren dejada du jada Leirek. Mina handia egiten ari da hor mugituz alde batetik bestera eta bukeerak. Dejadaz asko asmatzen Leire orain arte. Bota ala ateratzen ari zaizkio. Eta Hierak berriz baditu bukatuak, baina gehiago kostatzen ari zaio. Sakea ezkerrez erantzun Hierak, zabalduz, aukera bi paretakoa, hor da Hierak, jaso eta bildu. Beste dejaba txokoa, hor da Hiera jaso, atzera bizi erantzun Hierak aukera Leire, dejada txokora, hor da Hiera beste dejada batekin, Zabalera dejada, hor da, baina ez hor ja asko behartu du, nekea jada antzematen zaio, san bezala leheno katarro aldi bat ere badu eta petxua bete xamar izango du. Eta beste atxeden aldi bat eskatu dute urdinek. Asko behartu da, pero tanto hontan ere Hiera eta Leire ere egin beharra izan du defensan lana, baina defensan ere hobeto dabil Leire, freskoago ikusten da eta bukatzen ere gehiago asmatzen. Beraz, erosoago Leire, markagailuan ere alde ederra du eta horrela errezago izaten da jokatzea, jokaldiak egiteko aukera ere lasaiago edukitzen da eta eroso dabil Leire. Hortxe bi pilotariak aholkuak entzunez, Ismael bere onduan jarrita, Maite berriz Hieraren aurrean aholkuak emanez, segi beharra, bukaera arte, takadatxo horixe falta baitu, azkenean tantoak banaka izan ditu eta erreskan tanto batzuk eginezko ere, konfiantza gehiago, asmatzen ere bat edo beste asmatu ezkero beti ere errezago egiten dira jokaldiak hortik aurrera eta bea asmatzen duen hemendik aurrera. Bitartean Leirek saketik tabilela zailtxeago izaten da. Sakea Leirek erdira, jaso Hiera, txapagainea mandu, eta hor bipare luze
Eta hor dejada aierak. Luze bortatako hortan behartuta ekarri du Leirek pilota hori eta gero ondoren, bai, oaingoan asmo du dejada horrekin Aierak. Laugarrena lortu du, pilota berarekin jarraituko duela esan du, beraz, Leirek ateratako pilotakin. Ea, oaingontan, saketik hasita asmatzen duen. Sakea motza, ekarri Leirek, arro, Aierak jetxi, Leirek atzera, hemen da Aiera ekarri, bai, Leirek zabalera, hor da Aiera bilduz, txosta eraginez, bai, oraingoan bai, asmatu, Aierak behartu eta gero atzera botaz, eta oaingo hontan bai, bi tantu jarraian lortu ditu, eta konfiantza pixka batekin, tanto batzuk lortzeko aukera duen beste batzuk jarraian. Hamalau eta 5, markagailuan gorri momentuz, baina Aierak sakea momentuz, bere alde, orain. Sakea motxa hau ere, baina ekarri Leirek, Aierak aukera, erdi-erdira Leirek zabalera dejada iritsi da Aiera, atzera Leirek eta horrez da iritsi, ez oaingontan gorputzetik oso urruti gelditu zaio atzeraka etorri den arren, eta ezin izin du ekarri beste tantu bat Leirerentzat. 15 eta 5 markagailuan. Hor, mugitzeko garaian mina handia egiten nahi da Leire, asmatzen ari da, eta asko bertzen Aiera. Ezkerrez, sake zaila ekarri Aierak, aukera zabalera Leirek, bildu, Aierak ez da iritsi pilota hori txapa gainera, beste tantu bat Leireren alde, 16 eta 5. Oskoz, Leire oskoz aurretik, Aiera Aiturriaren aurka. Berriz ere Leirek eskuan pelota, sake ateratzeko prest, eta hortxe doa, lauan botea. Txosta eraginda ekarri Aierak, ozta, dejada Leirek, ekarri Aierak zabalera, ez da iritsi kanpora joan zaio Leirek bolea zabalera botatzeko autu egin du, baina kanpora joan zaio, ez du pelota hori ondo jo. Beraz, Aieraren-zako tantoa 6 eta 16 sakea Aierantzat. Aierak lauan bote eta bazartu, txosta erainez ekarri luze, zabalera luze, bildu Leirak, ezkerrez atzera Leirek, zabaldu Aierak, dejada zabalea Leirek, eta beste zabaleko
jokaldia egin nahi izan du Ierak, baina kanpora joan zaio, ikusi du Ierak, Leirek, jada pausua txokorako egin da zuela eta intentzio ondoa zen, baina kanpora joan zaio Ierari, beraz, beste tantu bat, Leirerentzako 17-6, beste etenaldi bat Urdinek eskatua, alde ederra du Leirek, partidua bukatzeko 5 tanturen faltan, 11 tanturen alde handia da, naiz eta buruz-burukotan edo zer gerta daiteken, orain artekoa ikusten ari garena Leire askoz eroso jokatzen ari dela, ondo jokatuta, baina alde eta errenta horrekin aukera ematen dio lasaio jokatzeko. Eta aldiz, Ierak partio bateratzeko asko aldatu beharko da, baina segin berra dago lanean, eta birarte ez da partida bukatzen, beraz, etenaldi ondoren, ea, zer eskaintzen jarraitzen duten bi pilotariek. Hortxe Leire eskutan pelota, eta sakera luze bazartuz, esku izerantzungo dio Ierak, zabaldu egintzeio, aukera Leirek, bildu egin du, ekarri Ierak, aukera Leirek, atzera bizi, ekarri zabalduz Ierak, dejada txokora, hor da Ierak, dejada txokon, eta hor bai! Defentsako lanetik, erasora eta bukatu. Orain gontan, Ierak egin duena, dejada txokoan, iritsi eta bota egin du, ez du iristerik izan Leirek pilota horretara, 7. Ierantzako, eta berriz ere sakea berea du, eta tanto batzuk egiteko aukera duen. Sake atatzeko zentratuta, hortxe sakera. Sake motza, irten zaio Leireri, aukera Ierak, erdia luze, beste Leire, dejada txokora, hor da Leire, baina ez huts egin du orain gontan. Leire kontraerasora pasa nahi zuen pilotakada horretan, baina behera jontzaio, beraz, tantoa Urdin, eta 8 eta 17 Ieraren aldeko tanto hau. Hortxe, tantoak banaka hasi da pilatzen Iera, eta bere jokua erakusteko aukera duen, sentsazioak behintzat onak izan daitezen bukaera arte. Zabaldu Ierak, hor da Leire, bildu, txokora dejada, beste dejada Leirek, hor da Iera atzera, eta hor bai, asmatu du Ierak txokorako bidea hartu zuzenean Leirek utziteko pilota hori utzi baina lehen, eta atzera buruz gain pasata, beste tanto bat Ierarentzako, 9 eta 17 markagailuan alde handia, baina tanto badoa pixkanan Iera ere aurreraka. Jendea ere
normalean izaten den bezala, markagailua estu nahi izaten du, tantoak batak ala besteak emozioa, beraz, hoxe nahiko dugu gere beste tanto bat. Orain, Leirek huts egindakoarekin, esan bezala, pixkanan badoa, banaka daiera eta hortxe, markagailuan 7 tantuko aldea oraindik, baina izan du 11ko errenta Leirek eta orain atxeden aldia gorriek eskatu dute. Beraz, horrek esan edu, duda batzuk sortzen ari zaiola momentu honetan. Eta, urdinek beste aurku batzuk ematen ari zaio maite momentu honetan hierari ere. Eta zutik hiera, Leire berriz, aitaren ondoan eserita, aholkuak entzunaz. Esan behar da, Maitek aurreko astean jokatu zuela Leireren aurka eta beraz askotan kantxan barruan ikustez diren gauzak orain kanpotik hobeto ikusten dira eta aholku horiek eman nahiko dizkio hierari partida honetan aurrera ateratzeko. Esandako guztia egin ezkero, ateratzeko modua izango. Hor beste sake bat, hierak. Sake motza, bazartuta, iritsi da, aukera dejada txokora egin du, eta hor bator, hiera ikarri du, Leirek aukera, dejada txokoan, hor da hiera zabaldu, Leirek aukera bipareta, hor da hiera, dejada zabalen, eta hor, defentsan lan handia egin behar izan du, txokora nahi zabalera, baina lehen ikusi bezala Leire askotan defentsatik kontraerasora pasaz, orain hontan hiera ikusi dugu eta hortxe, barruko amorro hori ez, oain arte erakusteik ezin izan du eta oain aida, askatzen pixkanan. Hiera eta tantoak pilatzen, baduaz, beraz. Beste sake bat, motxa hau ere, atera duz, baztartuz ekarri Leirek. Aukera bipareta hor du, Leire hor da, bizi hor, erasora pasada hor, luze, azpitik. Sotamanoz txokoratuz hiera eta beste tanto eder bat. Hieraren eskutik, 12garrena, 12 eta 17, oraindik Leire aurretik, baina bator atzetik aurrerako bidea inez, hiera. Hortxe beste sake bat. Hierak botea egin eta zabalera, motxa. Hor da Leirek zabalera hierak bildu Leirek eta zabaldu hierak berriz ere. Hor da Leire ez da iritsi, txapa gainera. Iritsi da Leire baina hor dejada egin nahi zuen zabalera erasora pasaz, baina txapara joan zaio. Beste tanto bat. Hieraren alde, 13 eta 17koa, pixkanan, badator, beste tanto bat, 4 tantoko aldea momentu honetan, alde 11 tantoren aldea izan du, lehen esan du bezala, baina 4 tantoko aldera arte murriztu du, hierak
Eta hortxe, beste sake baten bila hiera, beste tanto baten bila. Ordoa. Sakea bazartu, ekarri arro leirek, aukera hierak, zabaldu, hor da leire, bildu, txostera egin baina ekarri hierak zabalduz, berriz kontra erasora, eta hor bai zabalean iritsi eta txokora bideratu du pilota hori, eta kontrapausoan harrapatu du hiera eta pelota zail jarri zaio. Beraz, leirek aspaldian lortu etzuen, tanto hori lortu du. Hemezortzigarrena, 18:13, momentu hontan, gorri. Hortxe leirek sakerako korrikaldian, sakea atzera, erantzun hierak, bizi moztuta ekarri hierak atzeratuz, ezkerrez hor zabaltzera joan da ezker zierarekin, baina behera joan zaio, hutsegindeko honekin 14. tantua hierarentzako, eta hortxe, 14 eta 18ko markagailua, gorri momentuz, baina sakea urdin. Hortxe ikuste dugu, hiera sakea hartzen du bakoitzean, sakea aterazeko zentratuta, bere denbora hartu, eta pixkanan, tanto ekartzen partidua bere alde, jarri arte, saiatuko da hortan. Dejadaz, txokora, hor da, leire, atzera, airez, defentsan, hiera, aukera, leirek, hortxe, dejada, txokora, oztopo, egin du leirerekin, baina tanto izan da, leirentzeko ezin du ekarri txapa gainera pilota hori, beraz, 19. leirerentzako. Eta beste denbora bat urdin. Epailea atzetik dute, urdinek aldageletarako bidea hartu dute urdinek eta epaileak atzetik joan zaie. Partiduaren azken fasean sartuta daude, 3 tanturen faltan da gorri, leire, eta asko balio duen momentua unea da, azken tantu hauek urrea balio dute, batak zein bestientzako, beraz, hortxe, eten aldearen ondoren berriz bueltan dira kantxan bi pilotariak, hierak eskuan pilota, eta sakea leire gerentzat. Hortxe, sakearen bila leire, sakea gurutzatua, hierak ekarri, ezker zierra, hor hierak jaso txapa gainean, baina hor bueltan txokorako bidean
jarri du eta Ierak asko behartu da Zabaleko pelota hori ekartzeko eta ez dio denborarik eman pelotaka da horren bila joateko, beraz, 20garrena Leireren alde, 20 eta 14 markagailuan eta sakea Gorri. Leireren sakea gurutzatua, paretan bueltan ekarri Iera, dejada txokoan, hor da Iera, zabalduz, aukera atzera Iera, Leirek, ekarri Ierak, zabaldu Leirek, dejada Ierak, hor da berriz ere ez, eta iritsi bai baina jaso ez, beraz, Leireren kontraerasoko huts horrekin, egindako tantoa Zabalean Ierarentzako, 15garrena. Beste tanto bat. Ierarentzako 15garrena. Eta sakea bera. Hortxe Iera, sakerako prest. Hortxe, bizkanan, lauko arrastoran gainean bote eta erantzun Leirek atzeratuz, Ierak Zabalera, Leirek bildu, Ierak aukera, zabaldu, hor da Leire, aukera moztu, Zabalera Ierak, eta hor ere huts egin du Leirek erasoan, ondo iritsi da Zabaleko pilotaka da hortara, baina erasoko pilotaka da hortan, huts egin du, beraz 16garrena Ieraren alde, 16 eta 20 markagailuan eta sakea urdin. Hortxe, Leire, bere buruari animoak emanez, aurren partidaren aurren partean oso sendo eta eroso ikusi dugu den ateratzen, baina bigarren zati honetan izan ditu behartutako pelotaka da gehiago eta erasoko aukeretan hutsegite gehiago, duda batzuk sortuz, Iera ere gehiago asmatzen hasi da, bere jokua ateratzen, beraz, markagailu horren aldea murriztu eta hortxe oain aurreko joku hortan aukerako Ierak, atzera, ekarri Leirek, Iera ezkerrez, zabaldu, hor du aukera, dejada Leirek, ekarri Iera, pelota zaile, berriz ere eskura mandio, dejada Zabalera, hor da Leire, Zabalera Ierak eta hor tanto nekagarria partiduko momentu kritiko honetako izan liteke, Leirek kasik egindako tantoa zuen, Iera ere atzean geratuta zen, baina iritsi eta Zabaleko jokaldi egin du eta hor harrapatu du Leire ez da iritsi eta tanto ederra asko balio zuena Ierarentzat. 3 tantoko errenta duen Leirek, baina sakea Ierak du eta hortxe beste denbora eskatu dute berriz ere. Eta jendeare honen zai dago, ikusten da. Pixkanan partidu estutzen eta tantoak nola geota gehiago kostatzen den egitea. Neke fisikoa ere geota nabarmenagoa da bi pilotarietan. Gehiago antzeman diogu Ierari zeratik, baina Leire ere orain
gehiago antzemate zaio, eta jendea horren zaie, partidua estutu eta emozioa atsegin du. Eta guk ere hori dugu atsegin eta horren zai gaude azken tanto hauek bezalaxe. Hortxa bi pelotariek, eserita arnasa berritzen, aholkuak entzuten, eta epaileak altxarazi ditu, epailea zorroz dago, eta ez dio bate barkatzen pilotariei. Altxarazi ditu eta hieraren sakearekin hasiko da tanto hau ere. Hortxe pelota eskundula, hiera sakea atatzeko prest. Botea lauan, atera bazartuz, erantzun ona Leiren eskutik, aukera hierak, zabalera, eta ez behar juntzaio erasua. Joan da hor, zabalean, txapa gainean botatzera joan da, baina txapapera juntzaio galdutako pelotaka da horrekin 21 garrena lortu du Leirek. Urrea baleo zuen tantoa, baten faltan Leire, eta sakea alde duela gainera. Hortxe ba, 21 eta 17ko emaitza, eta azken sakearen bila Leire. Txaloak publikotik, eta sake falta egin du Leirek, azze oparia momentu hontan Leiren eskutik, bigarren sake falta du Leirek, ez da oso ohiko egia esateko, baina ez da oso ohiko egia esateko, baina gaur badaitu bi sake falta eta momentu hontan partidu guztien zehar ez da ona izaten, baina partiduren momentu hontan askotan erabakigarriak izan litezke. Sakea hieraren eskutik, erantzun ezkerrez luze hierak aukera moztu, txokoa, dejada, arroa Leirek ez dio utzi pasatzen, txapa gaina justu, airez, Leirek zabalera, hierak, dejada Leirek, eta hor ez da iritsi zabaleko pilotaka da horta, hierak. 22 garrena Leire osko zentzat, 22 eta 18ko emaitza azkenean. Hortxe, azkenean kostata lortu duen partida, hasieran oso eroso eta errez ikusi dugu Leire, nekezago hiera, baina gero pixkanan gehiago asmatzen, jokaldietan eta gehiago behartzen hasi da Leire hiera, eta hor pixkat duda batzuk sortuaz Leireri, utxo egite batzuk torri zaizkio hortik, baina bukaeran aldean murriztu arren, hortxe izan da azkenengo tanto hontan bere alde izan du, eta 22-18koarekin sakea partidua Leire osko zentzat, finaleko txartela, eta pozik izango dela pentsatzen dut, partidan zehar asko asmatu du dejadetan batipat, Leire oskozek 11 tanto bukatu ditu dejadaz, hierak berriz 5, moztuta
Leire Oskozek bat, atzean 3, Iturriagak 3 atzean ere, Airez Iturriagak bat egin du, gaur Oskozek jokua asko ibiltzen du normalean Airez, baina gaur ez da. Asko ibili da Airez botera jolastu du, eta Airez ez du gaur Oskozek, biparetaz egindako 2 izan ditu, galduak 3 Oskozek, 2 Iturriagak, zabalean berriz 5 eginda bukatu ditu Leirek eta 4 Ierak. Partida azkenerako gortu da, partidu ederra ikusi dugu, eta protagonistak ze iritzi eta ze sensazio dituzten oraintxe kontatuko digute. Bueno, Leire, zorionak, lehenetea behin. Partidu eroso hasizea, asmatuz, bukatuz, baina bukaerako lan egin berra izan duzu bukatzeko finaleko txarteloi lortzeko. Bai, esker mile, banekien jeran kontra izango zela partida arras gogorra, eta banekien asten ongi ere jera inoiz ez dela etxitzen, eta segitu behar nola borrokatzen. Bai, hori da ez, bukaera arte normalen etxitzeztun pilotaria da lehiera, eta gaur kontan ere, naiz da markagailuan aldea handi eduki duzun, pixkanan hurbiltzen joan zaizu, eta zuri ere dudatxo batzuk sortuaz. Bai, zuk erran duzun bezala, lehenbiz hasi naiz arrasongi, baina gero hiera ere, hasi da bere jokoa egiten, eta hasi da asmatzen gehiago. Bueno, eta finaleako txartel hori lortuta, pentsatzen gustua izango zarela? Bai, arras pozik nago, finalara aigatzeagatik. Eta oin, aurkari zein izango duzun, zaion berko duzu, bat alabestea, Mendiburu eta Markol, ondo zautzeit duzu, ze nola ikustezu bigarra partidu hau? Nik usten dut partidu arras gogorra, ze dire bi pelotarik aitzen dira pelotan arrasongi, eta borrokatu inbarko dute haunitz. Bueno, zorionak zuri, eta bigarren partidotan ze gertatzen den, datorren aste arte. Esker mile. Bueno, Iera, azkenien kosta eta sufrituta izan da partidua zeure jokua ateatzeko aukera hori eukitzea kosta zaizu, baina geho pixkanan ekarri duzu tanto bat egin da, ze sensazio izan dituzu? Oso txarrak ez, esan, asko sufritut. Igual eukiten partidu gorrena ez, sentsazioak oso txarra ziren. Hasieran alde indit gaina, kriston tartekin ibili da. Eta pozik gutxinez, bigarren tarten, nire atal bat behintzat ikusi dela, ez, horrekin gelditu beharrekot, eta bukaeran pena, gutxi, hainbeste urbildu ondoren, gero alde inditelako. Ikusten zen, ez, hasieran, Leire, hasieran eroso, eta gaina bukatzen harrapa bala izala, zu berriz erason ezin asmauta, eta gaina bukau ezin da ibili zehala, erasuen defentsan elan egin berretzen duzulako. 11 tantun aldia eukidu bere alde Leirek, baina azkeneako lautatutxon errenta eukitzea pasatzea, eta hoxe bukaera behintzat gogortu duzu, eta jendie behintzat emozio pixkat jarri diozu. Hala da ez, gero, beti tabu izaten da ez, emakumeek hilerokoa, kirola, eta gaur kriston bota gurekin, partidu erditik aurrea, eta esaten nuen maite ez bekilare aguantatuko nuen, kriston komunean joteko goga besteik ez neuken, eta pena horreixekin ez, bukaeran egin gertu ikusi da, baina gorputzek ez ditutzi eta honea txaiatu ga. Saiatu zea, bukaera arte ez dezu etxi, eta azkenien txapelketa oso on bat indezu, eta horrekin gelditu berko zu, iruditzen zai behintzat, ikusi berko zula. Bai, hala da ez, azkenene lagu benan arten aiatza gauza hundi da, pilotari handi daude gaztek, kriston sasobea daukeanak, eguke horreoteko lan handin barraukeu, eta pozik ez, eskertu hemen zuri Oiana, Andreai eta Maitei ez, hilabete luzeotan, horribiliga ez, inalakiten entrenamentu, lan gorra izan da, eta pozik honeaino aiatu izan ez. Balorazio horrekin gelditzea eta zorionak indago txapelketagatik, eta urruna beste baten. Eskerrik asko.
Bueno, ikusentzuleok hemen gaituzue pilotarien iritziak entzun ditugu eta bigarrengo partida hontako protagonistak beroketa lanetan ari dira jada eta utxarte txiki bat egingo dugu eta bigarrengo partidua baino lehen berriz ere bueltan izango gara. Hemen txegara berriz ere bueltan, bigarrengo partida hasteko zain, bi pelotariak beroketa egin da epaile zain dute. Eta hortxe, esan bezala lehen, bigarrengo partida honetan bi pilotariak, Ane Mendiburu izango dugu gorriz, aurreko astean errez menderatu zuen Olatz eta sentsazio onak izan zituela esan zuen Anek, errez bukatzen eta gaurko hontan ere saiatuko da, baina Maili dugu aurkari, Mailik txapelketa hau oso sendo ikusi dugu, txapelketa hontan bikain moldatu da lautardi hontan eta aurkari gogorra du gaurko hontan Anek, Mailik berriz Ane izango du bi pilotari eder, pilotari esku gozo, luze pilota erabiltzen dutenak eta bukatzen ere atzelaria izan arren Ane ederki moldatzen da eta gaurko hontan ere saiatuko da Ane Mendiburu bere jokua erakusten eta Maili berriz txapelketa guztian erakutsi duen sendotasun hori ateratzen. Txapak urdin adierazi du, beraz, Mailik aurreneko sakea, botea eta sakea luze, bazartuz, ekarri Anek, Mailik aukera, azpiazpetik luze, ekarri Anek, zabaldu naita Mailik, ekarri Anek, barruan da, ez?
alboko arrastoan gainean hain du botea. Eta Mailen alde aurreneko tantu hau, 1 eta huts, urdin. Sakea Maili. Sake mozmotxa, ona, ekarri hendiburuk, atzera Mailik, Anek zabaldu, Mailik moztuta airez erantzun Anek, zabaldu Mailik, ordu Ane, ekarri, Mailik, arro, atzera, ekarri Anek, bizi atzeraka Mailik, ekarri Anek, bai, berriz bai, aire zabaldu eta zabalitik luze biak, Anek boleaz, ez oraingotan bai, kosta eta bukatu du Mailik erasoan ibili da, Anek gehienean defentsan, baina azkenean lortu du tantoa Mailik, pita utxekoa, eta oengo partidan lehengoan ez ezik hemen det laguntzaile, hiera Iturriaga, Arnasai, buelta manda pixkenan, txalde hoiera. Hola, hoiena, bai, buelta, ez dakit emanen dion gaurkoan, kostako da. Bueno, bigarren partidu hau, Ane eta Maili, pilotari luze ez, esku gozo esan dut lehen pelota nahi duten leku jartzen dute askotan hauek frontoien, eta hoain ikusi dugu Mailik gripiak egin ondala, aste guztia, pasadula esan du, eta nola bueltako zan ez genekin, baina ikustea indartsu etorri dela, pelota eharki astintzen nahi da. Ba, ehala da ez, egia da astentzear gaixo ibili dela, txarra da momentu gaixotzeko ez, arrazkenen lauterden bereziki Arnasak bere biziko garrantzia dauke ez, eta gripe baten ondoren beldur hori etxe eukiko do, baina egia da songi prestatutako neska dela, bueltare azkar ematen diona ez, sasobe horrekin, baina bere kezkare ekarri izan du gaurkoa, baina hasiera oso ona eman dio. Hortxe, moztuta, ekarri Anek, boleaz Mailik txokora, Anek aukera, atzea bizi, ekarri Mailik, airez. Zabaleako bideak jarri du hor boleaz Anek, baino txapapea guntzaio, aukera honazan, baino bera guntzaio. Txoite. Bai, osongi moitu do pilota goengoan arpegiz jokatzeko aukera izan do, baina Mailik zerbait ona bado behartzen zaiola beti bat gehioi ongitea, ez? Bestela ere aiatu iten da, eta gero hankauikin mina hundi egiten do, ez? Eta ikusi da, guain Anek zenbat estutu, hortxe txapan gainen uztea joan dela tanto inalizateko. Sakea Mailik motx, baina luz atea du. Azpitik dabelki pelota, hankata jokatu zaizaio Anei. Hortxe Anek aukera zabarela dejada, bai, bikaina oengo hontan asmatu du, baina etzien urruti txapa. Eharra ez, bikaina izan da horre zabalen indun dejada, txapa jotzeko gogakin Anek berak ere, hor zabarkatu, Mailik berak eskue altxata zeuken ez, ozta horretzen txapan da paretan arten ezer sartzen ez, eta bikaina bere adun jokaldi da hori Anena, baina zaie da ez, hain jokaldi doie itea. Baita lan esan duena ez, azkenean bat gehiagoa pertzeulako askotan Mailik eta hanka harina ditu, eta hor izateelako askotan asko behartzeu ajustatzea. Beste sake bat, Anek bazartuta iritsi da txapagaina, luz zabaldu, nadatzea, bildu Mailik eta jaso Anek, eta hor bai txokotik txokoako jokaldia Anek, eta Mailik nahiz da iritsi dan txapagainean jartzek ezin du izan. Oso ongi Ane berriz ez, zabale aurrena, hor luze, sake ona, gero hor txokotik txokora Mailik bikain moituz, eta ikusten da ez, tanto iteko olaxe moitu harko dola pilota, eta gero saketik Ane oso sakatzaile ona da, eta ikusi da ez, bain pixko bat asmatzen badoa zemin indezaken. Sakea Anek,
eskubiz, arro, luze, Magik. Bazartu Anek, ekarri Magik, airez, bai, ezker gantxoz. Hartzea jonda, Ane baino eskun. Ez du sartu, galdutakoa Anen eskutik eta 5. tantua Magientzako. Atzelari izanagatik gantxo oso egiten duen jokalari da Ane, horra aurren da honen bereziki libre-liberen jotzen du eta sartzen duen eskun. Arriskutsu da ez, baina egia da bagoingoan ez zola pilotakin batin eta txapazpire alde indiola. Hortxe, 5 eta 2ko markagailua, Magin alde eta sakea ateatzea. Sakea ardea, erantzun, Anek, arro, luze, Magik, hortxe, 4 tardiko arrastua kontrolauz. Zabaldu Magik, hor da Ane dejada zabalea eta bai! Earra dejada hor bota du eta Magin naiz eta saiatu da, ezin du. Ikoste egiten da hor aurren aiatzea ematen du hor txaudela baino pauso bat gehiago eman beharra dau, hankak azkar moitu, eta Magi azkarra izanagatik oso ongi berri zen Ane dejada horrekin. Hortxe, Anek sakea azpitik atera eta gurutzetuta, eta sakez egindako tantoa. Anen eskutik, nahiz da atzelaia izen, sakatzaile da. Anek sakea oso ondo juteana, eta sake ona atea du. Minik jendo saketik abiadura eta direkzio oso ematen dio Anek. Oain Magi horrek justo momentu txarrenen sartu da, igual pixkoat gehiago itxein izan balio, azpitik igual altxatze izan entzun, baina hortik oso zaie zen sake hori ematea, eta horrek nik uste duda pixkoa sorraraziko diola igual Magiri errestoan. Hortxe, sakea azpitiken, ekarri Magik, aukera Anek, atzea beste Magik, ezkerrez. Txokoa, Magik atzea bizi, ekarri, ez, eta iritsi hor. Atzeraka etorri da Ane, eta nahiz da saiatu duan, asko bertuta zejoan. Igual aurreko pilotaka da, horre pasa indo pilotaka da horrekin, eta eskunezo behar bezala sartuta azkenekoan Magik eta zailegoa zeuken ez. Eta Magik hori badauke oso aurren hartzen badu pilota gero abiadura hundikin moitzen dola, eta horra aurren uzten bai oso gero defenditzea kosta egiten dela. Magi, sakea. Bote txarren dio, baina tera du, Anek zabalea Magik, eta ez hor nahiz da iritsi dan eman abiadura haundila zekarkin, Magik hor aurren arbotu bainikeara emate jo, eta itzaio eskun sartu, pasa intzaio. Abiadura hundikin eman dio ez, eta gero hor badauk ere iskoat pauso horre ematen bazo jokaldi horren beldurrez, gero kontrara hankata jokatu ezkeo mine egiten dela ez, eta hor oso ongi harrapatu do Magikane. Hortxe, markagailuan 7 eta 4 Magin alde, urdin, sakea luze, erantzun ona Anek, arro bazartuz Magik, azpitik luze Magik, erantzun bazartuz Anek, atzera Magik. Zabalerako bidean jarri du hor, ezkerrez aukera ikusi du, Anek ezkerrez txokuan dejada botatzea jonda baino, txapara jontzaio, aurreko hastien ikusi genizkonez, holako jokaldi bat baino gehiago, gaur bota du, baina hau txapara jontzaio. Etzen autu txarra ez, azkenen esan duzuna aurrekoan ikusi nion, holako jokaldekiten gainen izaten badieba ia tanto izaten dienak, eta jokatu barrauk ere bai ez, modu horta Magikin bezala, eman da bakarrik ezai da Magiri minetea, bere aukera daukenenan ere saiatu barra dauke bukatzen, baina kasu honetan txapara aldein dio. Magik aukera atzea, luze pelota, karri Anek. Berriz bai, boleaz Anek.
atzera luze, ezkerrez, arro, karri, Anek, Magik, moztu, airez, eraiatzun, Anek, eta atzera berriz Magik. Boleaz, Anek, Magik, atzera berriz, airez, Anek erantzun, ezker gantxua, bai, hau eskun arki sartu zaio, eta hor luze izan jokatzen, baina lehen ora ikusi dugu Ane, ordu netzai bate, baina oengotan saiatu eta atazaio ezker gantxo hori. Zerritek izuki Magik. Lehen osan duna azkenen esku gozoa da Ane, eta horre ezker gantxoz sartzen dunen oso ongi gurutzatzen do pilota aurrelari, hobenak sinatuko luken gantxo hori badauke eta oain ikusi da, mai hor luze xamarren haitu da jokatzen, goain pixkoate otxexio eta hor bikain Ane. 5 eta 8 markagailuan Magi aurretik, sakea Anek atera du eta beste sake bat. Anentzako hor nik uste ezkerrez erantzun berreko pelota hoi, azkenien eskubiz jarri da eta gorputzen sartu zaio ez zeuken tarteiken ondo erantzuteko eta bigarren sakea Anentzako. Bai, horre dude pixkoan ikuste sortzen izaila saken ez da bil oso eroso errestoan. Anek sake hona dauke eta batzutan non jarri ere dude iten nahi da. Eta Anek hori aprobetxatu beharko doi da zabalea, bai. Bikain Magik. Erantzun Magik, bikaine. Luze, Anek. Luze bi pilotarik, tantontan, pilota hasten duz. Jaitsi, Anek, luze Magik. Eta hor bai airea junda, baina zai ondo sartu. Bai, denatan aurre egiten duen ikuste azkena bestela metro asko inbarra daude Magikin, zai da. Atzea eta aurreak horrikain beste ibiltzea eta bueno, horre batzuta maleno gantxoakin bezala ongi atatzen zaio, boleare oso ona dauke, baina Anek bolea izta ona da. Baina eskun sartu beharra dago hortako, eta hoxe aurrekoan esmatu duen bezala goen goma zai eskun behar bezala sartu. 9-6ko markagailua daukeu. Magin alde momentuz. Erantzuna ona. Aukera zabalduz Magik. Bildu Anek. Magik atzea arro aingontan. Beste Anek. Anek. Dejada hasi dela uste, baina arro geldio zaio eta gor Magik jo astindu indu pelota hoi eta pareta sartzeko tire jo kolpianek. Bai, igual ez da bakarrik nik uste eramatea joan azken momentun bai, igual dejadatxoa nahizula hor txokoan. Eta hortan arriesgatzen nahi da asko, daukena bukatu nahi hortan, eta bueno, zaila da ere bai denak asmatzea, atatzen zaizunen betiko atxalo, eta atatzen ezenen maten du, geixo tira dezakezula tantoa pixkoa gortu, baina, hanen autu uste dela daukenen behintzat aprobetxatzea bukatzen saiatzeko, eta ikusiko aber horrek zemaitzen maten dion. Bai, azkenen ezautzei alkarrez, eta Magik bauki pelotari luze ibiltzen adala, eta erabat hortik ateatzeko igual, aireko joku oire. Luze aberkile, bi pilotarik oen gontan pelota luze haidi ematen. Ane, ezkerrez, zabaldu, hor da Magik, luze atzea, boleaz erantzun Anek, atzea Magik, ez zen nahi beze. Zabaldu ezker zierrakin, Magik erantzun da boleaz Anek. Aukera Anek, moztu, ekarri ez, hor pixkat behartu du geixio. Ibilia zire bai, eta beste tantu bat Anentzako. Bai, igual da, beste partidutan ez bezala, Magiri duda geixo ikusten zaiola, guain arte ikusi du, nik uste gehienak ligaixkan 8 tanto behatzen dizkiela, eta nagusi izan dela, moituz pilota. Guain, pixkat atzakatzen duen hortan Anek batzutan badude pixkoat badaukela, bere jokune. Eta, Anek hori aprobetxatu behar luke, pixkoat sendo seitzeko, bere aukeratan sinestuta. Luze azpitik erdira, erantzun, ederra
Magik, arro Anek, beste Magik, luze, erantzun Anek ezkerrez, aukera Magik, bildu, atzea Anek ezkerrez, airez erantzun Magik, ezkerrez, atzera Anek, boleaz Magik, dejada txoko nahi, txapara gontzaio. Inez euken ez, oain tantoa gainen izan ezkeo. Eta ez tomaten ez, baina beti esateu ez, guke azpiko lona horrekin neurtzeu pixkoa txapan alture hoi, eta zentimetro pare bat iru izanen die pixkoa gorago antzematen diula, eta entrenamentutan eta beti jardutezo ez, jokalde hoikinez, eta nik uste ez dela kasualidadea, botatzen dien hoik asko txapa izatea ez, doi ibiltzen ga, eta hemen pixkoa gora somatzeke, normalen baino txapa gehiore aitzeitu. Sakea bizitxosta erainez, erantzun ona Anek, Magik atzea, eta hor jeisten hasi da Anek, eta txapapea juntzaio, galdutako beste pelota bat, Anentzako, 12 eta 7, galdutakotan dago aldi, Anek 6 galdutako ditu, eta Magik batez, eta askotan hoxe da Magin doaitako batez, galdutako gutxi ziteitula. Bai, nik uste, Ane, horrai dela ez, sandu nio bizi pixkoa jokatzen, eta nik ikusita Magik batzutan zalantza bat pixkoa tindula, eta etzebilela igual luzere hain eroso, igual probatuko nuke ez, pixkoat ustea, pixkoa luze jokatu, eta saiatu pixkoa gortzen Magirire tantoa ez, Ane fisikoki oso neska prestatu da, ikaragarrizko maien ibiltzen dena, eta igual pixkoat aldatuta, luzexo jokatuta, bere aukerare izan dezake. Hortxe Magik Zabaleako dejada horre bota du, baino Zabalei juntzaio, lehen aurrena Zabalea luze bota du. Asko bertu du Ane, baino erantzun ona, eta gero Zabaleko dejada horrekin, kanpo juntzaio Magiri, hortxe, lehen esandako galdutako hoxe aurrenekua Magik, eta sakea Anek, eta 8 eta 12 markagailun. Sakea motz egi. Sake falta Anek. Zakite paiek. Zeman duen? Falta. Urdin, guain sandu, baina nik uste hor zalantza pixkoat hasierari note duen iruditu zait, gero Magik egia da eraman indula bazpareta txapa gainen aietu dela, nik uste hor pixkoat zalantza indula huriak berak, ozta pasada ez duen, pasadun, arrastori. Eta momentu txarreko falta ez, atzetik aurrazi joan hortan, ona izan balitze berriz pelean sartzeko baino, gara itxarreko inoiz ez da ona, baino moain atzetik aurreaz doazen hortan ez da bat egoki. Sake erantzun zabaldu Anek, txapa gainean mozuta, atzea Anek, erantzun ona Magik ezkerrez, luze Anek, bote prontuan erantzun, Magik luze Anek, erantzun bazartuz Magik ezkerrez, dejada, arro, zabaldu Anek oain, erantzun Magik, dejada, airez, txokoa erantzun Magik, Anek aukera moztuta, hor lana moituta, lana inda eta ondo indako gaina, azkenien bi pilotari defentsa ondoia dake, eta guain gontane moitu hazidu Magik eta lortu du azkenien Anek tantua, baino kostata. Bai, eta nik uste zuk esan duzuna ez, eta ibiliga komentatzen gripen pixkoatekin pasatu dola ez, eta nik uste hori ere korputzek antzematen dula ez, azkenen oso exigentea dela uterdie buruz-burukoa da. Uneko unen zaudenen gorra bada, hor pixkoatera sana, azkeneko 2 unek gorputzalde hobexekoakin, baina uste arte erdi hoben ona den ontan nik uste horrek pasada ematen dula, eta igual hori delar igual ez ikustea Magiain, harin edo pixkoa gehiago sufritzen mugimendutan ez. Bait, partidun aseratiken bukaera, somadulaike hori ere. Behertuta iritsi da Anek, atzea botata berrize Magik, erantzun Anek, defentsan lanetan Ane bikain,
hor da berriz erantzun atzeak Amailik arriz, atzea Amailik, airez Anek, berriz airez erantzun Anek, Amailik ezkerrez, eta hor bera, defentsa oso ona erakutsi gontan, asko ibili ezin du Anek, baino nahiz da oin atxeden aldi eskatu, lana egin da tantua lortuta Anek, eta Amaili hor oin ikusten zaio, nekie pilatzen zaiola horine. Oso tanto gorra izan da, Anek meritu handikin, ez? Ikaragarrizko pilotak eraman ditu alde batetik bestea ibili da, Sarsobe ikaragarrin dauden bi pilotare diez, eta gozada da ikustea kantxan nola muitzen dien, eta goaingoan bientzat tanto gorra, ez? Baina azkeneko hortan ikusteia indar gutxikin aiatu dela Maili bera, ez? Jokaldi etxinitea joan dela, eta horre nekatuta zaudenen jokaldi prezisioak initea zaie da, ez? Hankak, beti esaten da pelotan eskukin ematen zaiola, baino hankak dieben ikuste garrantzi gehiago dena duenak, ez? Hankak ez badu osongi funtzionatzen, eta nekatuta dituzunen, orduntxe erortze zaizo pilota, ez? Eta nik uste Mailiri hoxe pasa zaiola, eta bueno, esaten izune igual, ez? Anek pixkoa partidu gortzen balin badu aukerare izan dezakela, Mailik fisikokire ikusten delako erasanagoa egon ditekela. Eta, ikusiko, oain Amaiar eta Mairun Mailik oainik bentajatxo hori irutantokoa bada, ez? Baina, Anek bere aukeratan sinisten balin badu, beti da arriskutsua batez fisikoki oso pilotari gorra delako. Hortxe hiru tantotxon aldi esan deuna, Mailik momentuz, baina sakea Anek du, sakea luze erdi-erdia, erantzun luze, garro, baina barruan. Luze pilotaka edarra bazartuz, ekarri Mailik, ezkerrez, zabaldu Anek, bildu Mailik moztuz, ekarri Anek, bai iritsi da, aukera Mailik, eta hor bai biparetakin, lortu du tantoa Mailik. Bipareta ona izan da, ez? Horra behatezea aurreko pilotak adan behartu do asko, bere tokitik atea do, eta azkeneko bipareta hau efektukin bikaine, ez? Egia da ezela asko ateratzen hemen bipareta indarrez ibiltzen baza, baina ero oain indun bezala efektukin indata batezean oso urruti jarri ondoren bikaine lortu duen tantoa. Hortxe azkenengo tanto lortuta 14 eta 10garrena Mailin alde, eta sakera ontxe prest, Maili. Sake gurutzota Anek, sake ona, ezkerrarman asko sartu da. Oso sake ona, ez? Azkenen bikaine izan da indun sakea. Maili Anegatik esan dugu atzelaia izin arren sakatzaile hona dela, eta Mailin armatako bate bada, ez? Sakatzaile oso hona da, eta mina handia inizin du gaina lauta erdien txapelketa honetan mina handia indu. Eta hor, erantzuna Anek sake bueltan, eta aukerako zen honomatezuna, boti nahi bezala ez dut uste indionik, eta hor... Horrek da eroriken dela pilota, hor azpitik jotzen duzunen erdi utxen eroriken da, eta Maili hortako nahiko zuzen jotzen duen pilotari da, beso asko luzatzen duna, eta gorbutzen nahiko tente erabiltzen duen pilotari da, eta horrek eskatzen duna da gerri asko sartzea, eta goingoan ikuste. Horretik joan zaiola txapazpire. 11 eta 15 markailuan, Anentzako sakia, eta hor txadikoa sakera. Sake gurutzauta, ezkerrez erantzun ona, arro atzeratu, erantzun Mailik eta atzea berriz Anek, bazartuz, erantzun Mailik, atzea bizi Anek, Mailik atzeago, berriz atzatu bazartuz Anek, arro erantzun Mailik, zabalea, jada jaso Mailik, aukera Anek, atzea bota du, hor da Mailik, erantzun, arro, denboa emanez, ezkerrez txokoratu Anek, atzea Mailik, Anek boleaz erantzun, Mailik,
moztuz, luze, erantzun, anek, zabalea Magik, hor da, anek, erantzun, baina ez da iritsi, hor, zabalduta iritsi, baina behartuta iritsi da, eta ez du txapa baina. Horranek nik uste hor Zabalen lehen oikuido, nik uste hor Zabalea biota dion baten keinun bat bado zain tiratu txikin bat ote duen edo asko behartu da lehen Zabalen emepiotaka da baten jarri diondik ez, eta hor atxeden eskatu duen baten pixkat behartu ote donez, hor oso tanto gorra izan dalare, ikaragarri bilidi alde batetik bestea, bientzat gorra Maire ikusi du ez, nekatuta. Baina, Maien aldea erori da, eta beti, sakera zoazen hortan alde duzunen atxeden eskatzea zailegoa da, baina bik esertzeko moduko tantoa zen. Magik aukera moztuta atzea, aire erantzun anek, eta hor ez du. Akaso topo zitegen ane aurrien zeuken, baina nik uste aurreko tantoan emaitzezela haue, azkenen gorputzei rekuperatzeko denboik ez dio eman ez, oso tanto gorra izan da bintzat, ez bakarrik anentzat, eta gero urrengo tantoa bai sakatzea joatentzana, baina aurrekoan palizakin ez, eta... Bai, askotan lortutako ez da eskatzen, baina buelta eman bertzaio eta ondo... Bai, zebe gero osakidean aurreko tantoak aine balio do, gero jokatzezunak, eta batzutan etzela konstiente ez, bale, tantoa lortut eta banoa, baina... Azkar galtzen duzunen gero esatezo bai, berdin balioko zuen honek eta nik uste hor pasa zaiola pixko Mairi. Sake moz baina gurutzo eta ona anek, erantzun Magik, atzea anek, Magik, luze, bazartuz, airez funda ane, baina behera juntzaio. Bai, ez abil nik uste normal ane guaine, horre... Zehose badula. Zaintiratun batekin badabilela esango nukenik ezkerreko hanka hortan guain, hori lehen abaritzen bali bado, lehen aurre azkarrik entzun bagoain azkarrago igualez. Zaintiratu horren beldurrez edo, mine sentitzen bado pixkoat. Bai, buruek azkenen lan haiteu. Bai, alaxe da. Luze gurutzu eta txosta erainez, ekarri anek, Magik ezkerrez. Atzea zabalduz, anek, moztu, atzea Magik, menda ane, arro, luze. Beste anek, airea jongoa ane, zabaldu, hor da Magik, luze zabalien, bildu anek, Magik hor da, aliatu, atzea anek, hortxe, hor... Ba, nekin erainetan nik ustez mina gokela ja nek, ja ibilera nek gutxio ibiltzen nahi da, eta kostata nahi da, eta nik ustez buru bakarrik ez, beretan minez ari dala ezin dula. Bai, eta nik uste momentu enten pasada hartuta ez, bat iskate hanka hortan, igual, igurtzi bat den beharra edo ezakit zerbaiten abaritzen dula, maite hurbilduko zaio guain pixkoat. Hankan zerbait nabaritzen dula. Eta Maili berriz, bete antxare bai gerrialde hortatik. Eta guain, reflex pixkoat edo beharko doez, pixkoat horri gurtzialdi bat maiten eskutik. Eta, Maili berriz ongitorko zaio ez, petxu ere pixkoa beteta ikusten da ez, ez da alperrik ez, gorputzeni pasada ematea azkenen hobetik frontonea babide luzea dau ez, gaina normalen astentziar entrenamentuan sartzea gustatzen zaiu, sensazio hartu, pilotalekuneon, eta hori dena alde batean gelditzen da ez, holako katarro prozesu bat ematen duzunen, eta hori ikusten da pixkoa bete kadare badula, baina oso fuerteare bada ez, fisikokita horrek eutxiko dio mezortzirare iritsi da, eta pena igual hanen hanka hoi ez, horrek bai baldintzatzeula. Gehiago baldintzatzen dula, azkenen petxun baldintzatzea izo, baina arnasa pixkoa buelta mateko txedenare hartuta indazak ezo, eta hane berriz hankan
zaintiratu bat nabaritu badu, hor zailego izaten da, sensazio hori burutik entzea eta min hori. Baina, bueno, meritxun, bi pilotarik ez, asko aidelako moitzen. Alde batetik bestea, eta guain momentu kritikoa esango nukenik ez, bai anentzat buruz horrei eusteko, pixkoa partiduri eusteko. Eta mailiri berriz, 18irako hori dauken honetan, 22irako ikertu ikusiko dut, eta horrek animoa emanen dio. Hortxe Magik sakea gurtzu duta, ekarri Anek bikain, Magik atzera, Anek ekarri arro bastartuz, eskubiz atzea Magik. Eta jarra hor airea jonda, airean bila jonda, ikuste oain lehen baino handiken arrazoi gehiokin, tantua ezin dula luze jokatu, airean bila bikain jonda hor ezker airez gaintxo bikaine, eta Maili hortxe zan, baino txapagainen ezin zindu jarri, eta sake hoi tanto erra hanen eskutik. Oso ona. Sakea Ane, erdi-erdira erantzun Magik. Anek, luze. Magik, zabalea. Anek, dejada, zabalea, erantzun Magik, airea txokoatu zanek, Magik atzea, eta hor bai gainedi pasadu. Bai, hoi osona ez, goingoan eskun bazekin arrisku ezola berrizean aire sartzeko, eta ezkerpareta geixioki luzego, ezkerparetan bikain sartuz, horre bikaine jodun pilotaka da. Eta hor bai, 19garrena Magik lortu du, 19 6 tantoko errenta irun faltan alde harra da. Eta nola da honik usita gane, are gehiago. Magik, erdi-erdiko sakie, erantzun Anek, bazartuz, arro atzeatu Magik, ezkerrez, txokora Anek, arro, atze Anek. Airez, Anek, erantzun baino erdi utxekin Magik. Atzea Anek, erantzun Magik, Anek aukera, moztu, luze Magik, atzeak etorreta Anek zabaldu, Magik, txokoa, txosterainez, jaso Anek. Magik, luze, airez Anek, eta ez da iritsi ezkerrez, airez saiatu da, baina txapa gainea ez da iritsi, txapa jodu. Baina ikuste guain pixkoat hautsi dula ez, azkenen luzexeo jokatzen nahi da, berak hartzen du erdigune hori gehiago, eta aurrea pauso ine dau, baina bere ezkerranka, ezkerranka horretan, sentsiazioak ez dio hainonak, eta pixko baldintzatuta dabil ez, eta horrek nahizo, baina buruk ez ezko hori esateizunen bazaile da ez. Da zer, ez dakigu zer dan, zehazki baino gehiago jongoten bildurro ire. Hori ere bai. Gurutzatuta sakea Magik, erantzunanek ez da iritsi hoi txapagainea, sakez egindako tantoa maientzako 21garrena, 21 eta 13, azkenengo tantua falta du Magik finaleko txartel hoi lortzeko. Bai, eta alare, nik uste partidu behintzat politiek ez, jendea gozatzen ikusten dela ere, eta horrek balio do ez, hemen komentarioak aitzen die nik uste meritxuzko partiduk ikusten aidielare, pilotarik baina gutxinez kantxan duen guztie ematen, eta guainean hola egonagatik bai da ez, saiatzen bere maila erakusten, eta mailire bereri erki eusten. Sake erantzuna ona bazartuz, atzea Magik, Anek, atzera. Zabalea, txapara guntzaio, pilotaka da hoi, Anei, earki sartu zaio eskuen, oso azkartikoa, baina txapara, eta digarrena.
Maientzako eta 13 emaitza azkenean Maien alde eta finaleako txartela lortu du Maiek. Badakigu ze final izangoan datorren astean hemen Azkoitiko gure frontoian. Bai, nik uste horri ikusi delare berak barrun zeuken kezka ez, azkenen esaten duna, ez da bakarrik etorrita jokatzea, azte txarra pasa ondoren zure zalantzak izatetxozo gaur nola erantzungo ote duzun, eta ikusi da hor bukaran hartu duen poz horrekin ez, zalantzak usatu eta finalerako sailkapen hori lortuta. Bueno, pozik ez, txapel horren jokoan ibiliko dielako datorren astean Maili eta Leire bera, partidu berria izanen da gaina, San Fermin torneo finalen elkarren kontra ibilizienan eta Leire, oengoan hori aldatuta ikusiko da, Mailik txapelketa guztintzear erakutsi du askoa dela jokatzen, baina Leire, bakiu ez, arriskutsu eden, eta nik gogotxu ez, final hori ikusteko. Azkenien, esan bezala Maili finalen izangoa, Leire Oskozen kontra, gorriz Maili bera, eta Leire Oskoz urdinez izango diteu, eta gaurko bigarrengo partida hontako estadistikak, sakez egindako bina izan ditue, dejadaz Mendiburuk 3, Mailik 1, moztutako 1 izan du hanek 2 Mailik, atzean egindako 2 Mendiburuk 3 Parrokalek, 2 pareta zeindako 2 pareta egarra Mailik, galdutako gehitxo azkeneako Mendiburuk, 8 izan ditu, 3 Mailik, zabalean luze berriz 1 hanek eta 2 Mailik. Hoxe, sandakoa 23ko emaitza bigarren partiduan. 2 pilotariak hortxe diteu, hane eseita, Maili zutik, estiramentu batzuk ginez, gaur bilarran zemango ez, lehen esan da bezala, hastie pasata hoien oain lauterdin jokauta, bilar seguru bertuta izango gorputza, eta oain zesateiten hitzeiteakoan, ea zakontatzea iguen. Maili, zorionak, finaleko txarteloi deseo zenun, lortu dezu, pozik nik uste. Lehen eta eskerrik asko jana. Hasta unetza batez gogorra izan da, ze gaixo ibili naiz, gripeak ino naiz. Eta, entrena hau gabe netorren, atzo entrenamendu bat ineban nire frontoi onduan. Pixka beldura gino, haber nola sartuko nintzen. Gaina, maniken azeratik partio gogorra izango zara, ze hane fizikamente lauterrian oso ondo jokatzen dau, naiz eta atzelaria izan. Maniken azeratik partio oso gogorra izango zara, fizikamente ondo terri itzala. Eta, kostata, baina, garaipenakin oso guztua da. Ikusi zaitu, bai hasieran naiz eta esan bezala gripe baten ondoen zetozen indartsu ikusi zaitu, bizi. Eta haneke bai, bere joko inez partidu estua hasitzate, partidu estua zikoan, gogorra. Eta etzan ikusten txamponazea eta dereriko zan ez. Baina, geho partidu aurra dijola bentajatxua hartzen juntzea. Beak ez dakit zerbait izan duen horrankan. Baina, zure partidu inberrazeko ezun eta aurra egin dezu. Bai, niken azeatik oso sendo sartu eban itzala. Eta ondo sartu nez partioan, ea zan txispakin aurkitzen nintzen. Gero partio erditik aurrera sufritzen, mokoekin asko ibili naiz, gero behar nasa ezin hartuk, ze tanto oso gorra izan dira. Baina, Andrean be laguntzakin ere botillera izan da partio aurrera eta dut, eta finalerako txartela hartuta ea zan oso guztua. Esan bezala, partidu bikaine, txapelketa bikaine damakizu, oain finalien badakizu aurkari zein dezun, Leire Oskoz, final gogor bat espero dauguk, zuk ez dakit ze espero duzun? Gogora, Leire be gaurkiztu dutako partia egin dau, jeran kontra, ia zan fizikamente oso partio gogorra izan da,
eta bakite aurkari oso zaila aukiko dela, Leire lauterean oso ondo jokatzen da, San Fermin tornean be txapeluna izan zan gaina, baina, bueno, ni be laneako nator, ezak partio hori zela guten da, bintzat partio politxa izan dalin, eta, bueno, zela prestatzen dugune aste hau. Bueno, Maili, zorionak, rekupera ondo, eta datorren aste arte zai ongo gea ikusteko, finala handi hori. Eskerrik asko, Jana. Bueno, Anoe, ezin da partidua aurreatea, baina zorionak egindako lanagatik, hasieratik ikusi dugu partidu oso gogor bat, testu bat, oso ondo ikusi zaileu kantxan, bukaera emateko goguekin ez, horra airea jonda bukatzen, geho ez dakit lesio txiki madaukezun, nabarmendu zaizu. Bai ez, partidu gogorra izan da, Maili kriston partidua indu eta zoriontzekoa da. Ni saiatu naiz hori aire ez da sartzen, azkenan lauterdi denez nahiago dut hor kantua bukatu eta listo. Ez tiratera gaur gauzak, hankak ere ez naute lagundu, baina konten indako txapelgetakin. Bai, txapelgeta, aurreko hastien erreziraz ez zeno jokaldi guztik ia esate bateako eta ez zaizkizun, eta gaurra ikusten ez gogotxu, kantxan oso erresibiliz eta defensa lan bikaina, eta bukatzene tanto ehar batzuk ikusi jau zuriek. Eta, Maili azkenien atzetiken rodaje handi bat indazetorren, eta, azkenien horrek erasen zatzaken. Baina, ikusi duena bintzat, arraiskatzen eta atrebitu batekin, eta atzelari izen dare, lauterdio joko behar bat ikusteko. Hori ez, atzelari zantan ikonten indako gantxo batekin, aire zagongi atera zaitor, defensan esan duzun bezala ere komodo ibili naiz, hori bai bolea, bai sota manoekin, eta horrekin geldituko naiz. Indako txapelketak zorionak, eta beste baten ikusiko berrize. Eskerrik asko. Gaurkoak hau eman du, bi finalerdi ehar ikusi txeu ez, azkeneako iztutu da, saiatu zea bukaera arte eta penatxo joiko zu bukaeran, geixo egin ez izina ez. Baina, gu guztua baditu geha, bintzet emozio hori mantendu dala bukaera arte, eta bigarrengo hau aurreneko parte estu ikusi dugu eta bukaerako biskat alde hori alde nindulako Mailik. Etzaio bat emerituk endu behar irazlei ez, ikaragarri jokatu du bike txapelketan, eta merezitako garaie daude final handi hori jokatuko duen bi pilotari handi, Leire eta Maili. Eta, gogotxo etorrekoa final handi hori ikustea ez, galtzatxurik utzuko ditu eta hemen aldamenen jarriko ez, komentario lanak iteko. Baina, nik uste berea jokatzen bali badu partidu ona eskaintzeko aukera eukiko duela, eta nik urrengo larun baten animatu jendea ez, bertaratzea partidu handi bat ikusteko zantzuk daudeta. Esan bezala ez, bi pilotari ehar urrungo hastien final hortan protagonista, eta gure hemen izango gea zuzenien beti bezala, bai prontoien etorren nahi duen antzako, eta bai ezin izango zuen antzako YouTubeko kanalaz bestalde, edo Amaika telebistaz bestalde, guardeko 12tan, datorren larun batean. Arratxaldez. Arratxaldez. Bai, 6-etatik aurrea. 6-etatik aurrea datorren larun batean, zuzenean, eta animatu eta final ehar bat espero dugu izatea eta eskaintzeko gogokin gare. Hoi da, animatu hemen pilotalekura, giro polite egon dadile pilotari hongo duelako ez, azkenen lan asko dau honen denan atzen, eta guain beraiei bultzatzea tokatzen da, eta hoxe, ea denak bertan lan baten ikusten gan. Datorren larun bat arte, atxalde hona izan. Hoi da.